Hemendik Goguri bitei pasatzen den tren linea, 3 linea da, jakin duzuen moduan. Linea nahiko zaharra, 1886an eraiki zena, Bilbotik Tudelako trenbidearekin. Aldiritako linea bat da, puroki, ere merkantzietako trenak ditugu. Baina ditugu trenak egiten dutenak ibilbidea Bilbotik Laudioraino, eta beste batzuk Orduñaraino heltzen dienak. Trenak oso zaharrak dire, ez dekote berrikuntzarik, partxeak besterik ez dizkiote ipinten, eta bai, albistea badau tren berriak etorriko direzela, baina ez dakigunoz. Horren zain gaude. Hemen ditugu trenak, 446 serikoak dira, 1989koak lehenak, justu hemen Bilbo ditugunak 431koak dira, baina da nabaritzen zaie pixkat adina, bere garaian tren errevoluzionarioak izan ziren berez aldirietako zerbitzurako egin ziren lehenengo trenak, baina 31 urteekin nabaritzen zaie pixkat adina. Badekogu arazo bat harrapaketekin, ni neu baten bertan egon naz, baina ez naz bakarra, horri buruz, arazoak izan dituena. Gure kasua izan zen 3 familia gentozen Orduñatik, azkenengo bagoian, da, egun horretan bajatzera gindoa zela, batzuk bajatu ziren, karrituak eta guzti geneuzkan, ume txikienak, da, batzuk barruan gelditu ginen, beste batzuk kanpoan, ni eta nire umea tartean, atea itxi eta itzi egin zen behin eta barriz, azkenean blokeatu izan genuen arte. Horren ondorioz ni salaketa ipini nien, edo reklamazio horria ipini nien Renfekoei eta erantzuna batez be izan zen hurrengorako lehenengo bagoian montetako. Kasua ez da izan bakarra, gurea azkenean ume txikiak tarteko zirela izan zalako apurtxu betoran umeak beldurra izateko, baina ez da kasu bakarra. Hemenengo ume badakigu beste behin andra baten jakea harrapatuta, andra bota egin zeuan da besoan da apurtu egin zitzaion. Arazo handiak sortzen ditu olako egoerak eta ez diote erantzuna edo ematen. Gainera, kasi erabiltzaileak gara errudunak. Agian punturik txarrena irisgarri duten kontua da, ez dira batera irisgarriak. Xabi Buruak izan zuen pasaren astean Orduñako eta Bilboko geltokietan egingo zutela froga bat nasa pixkat igotzen trenaren iberaino. Ni adibidez Alemanian bizi nintzean, bertan ere zeuden tarte batzuk, pixkat altuagoa zienak, albidetzeko irisgarritasuna dena. Nik uste dut konponbidea apurtxo ez zaila dela. Alde batetik bai nabaritu ditugu obrak egin ostean igo dituztela handenak eta horrek zertzo bait hobetu du egoera, baina ez da nahikoa. Kasu honetan ere naiz eta pasatzeko eta ascensoreak ipini zituzten, alde batetik eta bestera pasatzeko irtenbide moduan, egia esan da hemeko ascensoreak behintzat egun bat bai eta hurrengoan be bai matxuratuta daude. Beraz ez dute zebez konpontzen. Hauek ez dira arazo bakarrak ikusten ditugunak linea erabiltzeko momentuan. Aldi batetik, karrituekin edo sartu behar baldin bazara, tartea oso handia da, ezinezkoa da, igotzea edo bajatzea laguntzarik gabe. Bertatik badakit bildu egin direra udaletxeko zinegotzi batzuegaz eta egin zela aspaldian bilera bat, arazo hauek hitz egiteko eta hitzak eta oso onak izan ziren, medioak ipiniko zituztela, guztia notatzen zutela, baina oraindik ez da ezebez egin. Ez dut esango ezebez frekuentziari buruz, oin gainera aldatu egin dizkigute berriro ordutegiak eta trenak ordu erdiro edo epe zabalagotan ere baditugu. Eta nik oso gauza garrantzitsua bat ikusten dodan gazteriari begira da gaueko tren guztiak pandemiatik ona desagertu egin direla. Eta orduan herriko gazteria mugitzeko arazoiek dituzte, gero kotxeak ez erabiltzeko esan arren medioak ez dira ipintzen. Eta ugaun ezeko besterik. Autobusak eta beste mediorik urtetzeko oso gitxiak dire. Horren urtetan zehar, nola Renfe erosi dituen tren berriak Madrid eta Bartzelonako izango direnak, bertantik askatzen diren trenak hona etorriko direla. Eta badaude makinistak prestatzen beraien burua, 467 serieko trenak. Kanpotiko santzekoak direnak, baina hauek badituzte erdiko kotxea adaptatuta gurpildun aholkientzat, pixkat azkarragoak dira, hemen ditugunak orain 100 kilometroko abiadura maksimoa dute, eta etorriko direnak 120koak izango dira, ez dakit hori suposatuko duen
hobekuntza handirik, ze linea hau nahiko kurbatxoa eta abiadura limiteak nahiko justuak dira horretarako. Baina, bueno, orokorrean, hori tren pixkat modernagoak, berriak ez, baina modernagoak izango ditugu. Eskualdeko trenak ipiniko nituzke, geldialdi gutxiagoekin, sartu ziren berriz pasen urtean Cibis trenak, baina hala ere, agian luzatuko nituzke gainera, Orduñatik haratago, Miranda Ebroraino, bertan ahalbidetzen aldaketak beste liniekin eta beste zerbitzuekin.